Nonbait, oinazearen eremu zabaletan, elea mutu eta bihotzak leher. Bada toki bat munduan, han zeru eta lur artean, hitzak min hartzen duenekoa. Gizakien ametsak puskatzen diren txoko zakarra. Norberak bakarrik legortzen ditu han bere negarrak. Bizkarrak dire solasten zintzotasunari muzin eginik, koldarkeriatik atratzen dute etekinik. Laguna galtzen direan ta erosten paperen gisan, ideiaren eztasunaren kolorea da grisa, hodeitsu antzean, gogoak eta nekeak, jateko hil beharra fedea ere saltzen denean, beherapenak beti batzuen bizitzekin, bertzeok eros ditzagun merke etekinekin, asteburuak pasatzen direan, ez balire bezala, ta atseden hartzeko igandeariok dakar. Nesko gara, asteburu, parranda, kalimotxo eta ron, zentzurik gabeko hitzak haur soldaduarendako, neska ederrak eta bular politak, burka batek estalirik edo mina batek izozturik, dinamitaz, dinamita eta uranio usaina, nahiaina, zure neska lagunaren irribarrea da iraina, bortxa dezaten salduko ez duten beldurrik, ez dezala sufri hitzak mintzen diren tokirik. Hortzen baitu hitzak min hartzen, hitzak min hartzen, hortzen baitu hitzak min hartzen, hitzak min hartzen, hortzen baitu hitzak min hartzen, hitzak min hartzen, hortzen baitu hitzak min hartzen. Ah. Maite maite mintzen, hortzia eta kea, han jotzen dute larrutan, gerra eta gosea, ta nahi gabea, gure DVD dotoren filmea, Harry Potter edo edozer diru holdek apaldurik berdea, da oraino berde uniformeen kolorea, doloreak eta ohoreak sari ezberdin dire. Etsiden, pixka bat, hurrengo gerra nominatua, teleberrin azalduko den zerraldo lehertua, umorea, galdu ez duten lehoiak, blusoiak odolez blai, txiro dabiltzan heroiak, Kalashnikov bat eta bi sandaliaz jantzirik, herritar umilak hiltzera kondenaturik, neguri edo gorraiz, erreko balira, agian oinazea itzuliko zen sortu zutenen tokira, baina artean hemen gaude, hitzari eutsiz, oinazea hil ez dezan, itxaropen irrintziz. Hortzen baitu hitzak min hartzen, hitzak min hartzen, hortzen baitu.